Zorionak gaurkoan ikusi dugu, partida ondo atera dela, ezta? Bai, bueno, eskerrik asko, gaur irabazte oso garrantzitsua zen, lehengo astean galdin genulako, eta bueno, txeko partiduk irabazte oso garrantzitsua da, eta bueno, behar genuen gaurko garaipena maila mantentzeko intentzio hortan, hemen galdu ezkeo, baina etxetik kanpo partidu gehiago irabazi beharko genitun, eta bueno, oso garrantzitsua izan da. Ikusi dugu hasieratik partidu gogorra izan dela, baina azkeneko minutuak igual gogorrenak edo. Bai, gaurko partia derbia da, Arrasaten kontra beti daukau pike berezi bat, edo bueno, azken urtetan eukiteun partidungatik, eta hasierak askarra eukideu, ez dira erasoan oso finibili, baina bueno, defentsan gogor aritu geha, eta azkenen partidu bat eratza lortu dugu. Zer moduz zoazte klasifikazioan? Hirugarren goaz, partio irabazita, bueno, hirugarren jarraituko dugu, baina espero dugu batzekok pixkat urruti gauztea, eta Arrasatekok liderrak zian, eta horrek esan du garaipen zaila zala gaurkoa, eta espero dugu morala ematea gaurko partidu. Eta hurrengo partidua? Hurrengo partida Lizarran jolaste dugu, talde indartsu baten kontra, sailkapenen azpikalden daude, baina daukaten sailkapena, baina beha merezi duen talde bada, orduan espero dugu handik emaitza ona lortzea, eta ea astean zehar lana ondo egiten dugun partida irabazteko. Hombre, ha sido un partido bastante intenso, la verdad es que hemos intentado hacer todo lo posible, pero la verdad es que han sido superiores, lo hemos intentado, hemos bajado el ritmo y al final se han llevado la victoria. Sí, la verdad es que, como he dicho, es un partido intenso, son jóvenes, tienen equipo joven, algunos tienen experiencia, hacemos lo que podemos y bueno, la verdad es que se merecen la victoria. Realmente vamos mejor de lo que otros años hemos ido bastante peor y este año estamos bastante más contentos con los resultados que otros años, entonces pues bastante mejor, bastante bien. Gaurkoan irabazi egin duzu, ezta? Bai, ala, bai. Bueno, espero genuen partidu zaila, gaina derbia. Eta bueno, atea da hasieran partidu zaila, eta gero bigarren zatin lortu dugu pixkat buelta ematea, defensa gogortzen, eta bueno, azkenen lortu dira aztea. Hasieratik partidu gogorra eta azkeneko minutuak, ez? Bai, hoi, espero genuen partidu bezala. Ez, beti bezala oso intentsoak dira behiek, eta bukaeran lortuko zela irabaztea. Eta orduan, tiro librekin tala, azken lortu dugu. Zemuz ikusi dezu zure ekipoaren jokoa? Egia esan oso ondo. Azkeneko partidutan hasieran beti oso lokartuta, ez dakit. Eta gaur bai ez geha oso ondo hasi, baina bueno, beste partidutan baino beto. Eta azkeneko partidutan lortu dugu buelta ematea, kanpon izan ezik buelta eman genuna, baina bueno, azkenen bukaeran galdu genuen. Baina bueno, ondo ikusi eta egia esan ondo egia jolasten eta hala segitza nik uste dateoko dula. Eta zer modu zoazte klasifikazioan? Bain arte hirugarren eginda zen, beste bat irabazita, ez dakit egia esan nola jarriko gehan, baina bueno, nahiko ondo. Eta lortu behar dugu etxeko danak irabaztea, eta kanpon baten bat irabazten den.